ikustean, bai. Azelga hostoak erabiliko ditugu horretarako. Baina, letxuga hostoa edo asa hostoa berdin balio dezake. Orduan, orain, zati txuriak moztuko dugu. Eta zati txuria afaltzeko aprobetxatuko dugu. Eta zati berdea orain belaunean jarriko dugu. Edo hankean. Eta azelga hostoarekin tapatu eta orain oihal batekin jarriko dugu. Eta gero benda batekin lotuko dugu eta ez lotu, fuerte lotu. Gau guztia eduki behar duzu eta probatu. Ikusiko duzu zirkulazioa nola hobetuko zaizuen. Badaude beste sendabelar asko zirkulazioa hobetzeko balio dutena. Hauxe dira, erromeroa oso ona da. Zeribuztana likidoen erretentzio hori aurka egiteko paregabea. Oliba hostoak oso bikainak dira. Ginsena, ginkgo biloba eta jengibrea ere oso onak dira. Indiako gaztaina eta lorri zuria ere paregabeak dira. Guzti hauek banaka edo kombinatuz erabil ditzakezue. Txandaka kontsumituz infusio eran. Aurrerapen handia egingo duzu. Ejerzizio eta dieta kontrolatzea ere onak dituzu. Eta azkenik, hankak gurutzatzeko ohitura saihestu eta praka edo jantzi estuekin ez ibili. Ikusiko duzu guzti hau jarraituta egingo duzuen abantaila. Probatu eta gero esan nola joan zaizuen. Agur!